Jauna. Debate de la enmienda número 33 del Grupo Parlamentario Euskadi Ezkerra al artículo 82. Tiene la palabra el señor Naindía. Lehendakari jauna, ez dute defendituko bakarrik 33. Enmienda baina baita ere 35. Da Biblioteka Nazional baten eraikitzea Euskal Herrian. Nik uste dute zaila dela, edo ez dela erreza idea onartzia batez ere gobernutik ez datorrelako, eta beraz eta legeari behar bada beste zentzu bate ematea. Baina ere nik uste dute esplikatu beharra dagoela, zen nik uste dute bai kontseilaria eta bai gobernua ados daudela idea honekin. Nik ez dut uste gaur egun Biblioteka Nazional bat izan behar duela, orain dela 100 urte edo orain dela 20 urte bakarrik, hau da izugarrizko areto handi batzuk eta milaka edo milioika liburuak eukitzea. Nik uste dute gaur egunean Euskal Herrian ez dugula Biblioteka Nazionalik, baina ez dugula ez da ere halako biblioteka publiko bakar handi bat investigazioak eta ikerketak aurrera eramateko. Unibertsitatea oso gaztia da, eta beraz bere fonduak ez dira izugarrizko handiak, eta nik uste dut gehiago behar dugula koordinaketa bat. Hau da, zeinek bere liburuak edukirik behar dugu koordinaketa bat, ikertzaileak jakin dezala nun dagoen Euskal Herrian liburu hori, eta beraz guk zei idea aurkezten genituen. Ez dago zertan onartu beharrik zei idea horiek, baina gutxi gora bera diseinu bat planteatzen dute, nola ulertzen dugun guk Biblioteka Nazional bat. Legalki uste dugu posible dela Parlamentuko Biblioteka Nazional bat bihurtzea, ez dago zertan beste gauza berri bat asmatu beharrik, eta Amerikako Biblioteka Nazionala, edo paper hori egiten duena, Kongresoko Biblioteka da. Hortik hartua dago idea. Beste aldetik, biblioteka guk ulertzen dugu izan behar duela ikertzaileentzako biblioteka bat, eta ez jendeak aretoetara joan eta liburuak irakurtzeko lasaiki. Bezaletik ez duela fondo berririk behar bakarrik koordinatu gaur egunean dagoena biblioteka publikoetan, hau da diputazioetan eta udaletxeetan, eta bezaletik akordi batzuk egin Euskal Herrian dauden biblioteka pribatuekin, eta gero hau dena munduko bibliotekeekin harremanetan jartzia, eta adibidez gaur Euskal Herriko bibliotekak badauka alako prestamo interbibliotekario delakoaren bidez akordi batzuk, eta horren bide horretatik munduko edozein liburu lor dezakegu. Beraz, nik uste dute, onartu ez baldin bada, posible izango dela mendik denbora gutxi iranako gauza bat onartzia premiazkoa delako Euskal Herrian. Baina nuke nire parte hartze hau, azken parte hartze hau bukatu, esan gabe hona igonezen gehienetan beti izan dela bai konsenso falta edo akordio zabatzeko, eta lege honetan ez dekogula inolako kejarik, eta beraz ia diskurso gabe gelditu garela. Zegin ditugu 40 enmienda, eta horietatik 12 transakzionatu egin dira. Guk uste dugu elkarrizketa horren bidez legea hobetu egin dela. Izan du batez ere, edelako motibon esposizioaz gehien bat, eta momentu honetan lege hau alde horretatik uste du logikoago eta sistematikoago dela. Beste aldetik 21 enmienda onartu egin dira, eta 3 erretiratu egin ditugu, ados gaudelako bere muinakin, esaten zutenakin, baina bakarrik gurek ez duda zen interesgarri zen olako gauza bat legean esatea, ala ez esatea. Beraz, konsensua izan da nagusi lege honetan, eta ala ere enmienda honek erretiratu ez baldin baditugu, izan da bakarrik gobernuari eta kontseilariari batez ere balako dei bait egiteko, eta bat ustez gerora onartuko duela idea berriak. Eskerrik asko.
Eskerrik asko.